Kaixo, bideo honetan ariketa batzuk ebatziko ditugu. Enuntziatuan esaten digute nola egin duten disoluzio bat. 25 gramu gatz eta 125 cm kubiko ur nahastu dituzte, gatza disolbatu dute eta disoluzioaren volumena 150 cm kubikokoa da. Galderak, zein den disoluzioaren konzentrazioa? 100-ekotan eta gramo litrokotan kalkulatu behar dugu. Ba, goazen egitera. Lehendabizi datuak idatziko ditugu. Solutuaren masa 25 gramo. Disolbatzailearen volumena 125 cm kubiko. Eta disoluzioaren volumena 150 cm kubiko. Bi volumen hauek desberdintzeko jarri behar ditugu ikur desberdinak. Disolbatzailea itxa T daukagunez, jarriko dugu hemen, bean jarriko dugu DT disolbatzailea dela adierazteko. Eta disoluzioaren volumena jarriko dugu bakarrik D. Hau oso garrantzitsua da formuletan agertzen diren datuak ez nahazteko. Orain idatziko dugu erabiliko dugun formula. Kontzentrazioa 100-ekotan kalkulatu behar dugunez, jarriko dugu dagokion formula. Goian jarri behar dugu solutuaren masa, bean disoluzioaren masa, eta gero bidereun. Eta datuak ordezkatuko ditugu formula horretan. Solutuaren masa, 25 gramo. Eta orain jarri behar dugu disoluzioaren masa, baina ezagutzen dugu? Ba, datuak ikusita ez. Beraz, gure helburua oraintxe bertan disoluzioaren masa kalkulatzea da. Datuak ikusita ez daukagu printzipioz nondik atera disoluzioaren masa. Baina beste formula bat erabili ahal dugu. Disoluzioaren masa osagaien masa da. Beraz, solutuaren masa gehi disolbatzailearen masa da. Solutuaren masa ezaguna da, baina disolbatzailearen masa ez. Beraz, orain gure helburua da disolbatzailearen masa kalkulatzea. Ariketa honetan disolbatzailea ura da. Eta jakin behar dugu bere dentsitatea. Uraren dentsitatea 1 gramu zentimetro kubikokoa da. Eta beste alde batetik, dentsitatea denez, uraren masa zati uraren volumena izan behar da. Ikur berdinak erabiltzeko jarriko dugu hemen DT eta DT. Ura disolbatzailea delako. Hemen ikusten dugu disolbatzailearen balioa ezaguna dela eta ordezkatu ahal dugula. Formula honetan uraren volumena edo disolbatzailearen volumena ordezkatuko dugu eta uraren masa edo disolbatzailearen masa kalkulatuko dugu modu honetan. 125 cm kubiko hauek pasatu behar dira beste aldera biderkatzen. Eta hemendik aterako dugu disolbatzailearen masa. 125 gramo. 125 gramo hauek jarri alditugu aurreko formulan. Solutuaren masa 25 gramo eta disolbatzailearen masa 125 gramo. Guztira 150 gramo. Eta hauek 100-eko formulaten jarri alditugu. Kalkulagailuan egingo ditugu eragiketak eta emaitza da 16,66666 agertzen zaigu kalkulagailuan, baina jarriko dugu 2 hamartarrak. Beraz, emaitza da 16,66666.
0,67. Karratu batean jarriko dugu emaitza, emaitza dela azpimarratzeko. Eta honen bigarren atalean aldetzen digute disoluzioaren konzentrazioa gramo litrokotan adierazita. Lehendabizi jarriko ditugu latuak eta behar dugun formula. Aurreko atalean kalkulatu dugu disoluzioaren masa, beraz orain jarri dugu hemen datu bezala. Agian ez dugu erabiliko, baina badazpada jarrita dago. Disoluzioaren konzentrazioa gramo litrokotan adierazteko erabili behar dugu hemen daukagu formula. Solutuaren masa ezagutzen dugu, 25 gramo da. Eta disoluzioaren volumena ere ezagutzen dugu. Baina kontuz, hemen formulan jartzen du litroak. Beraz, datu behar dugu volumen hori litrotan adierazteko. Beraz, erabiliko dugu bihurketa faktoreak. Bihurketa faktorea erabiltzeko jakin behar dugu zein den zentimetro kubikoen eta litroen arteko baliokidetza. Ba, litro bat jakin behar dugu 1000 zentimetro kubiko dela. Eta orain jarriko dugu litro eta zentimetro kubikoak behan ala goian gure beharraren arabera. Zentimetro kubikoak daukagu hemen goian. Eta desagertu nahi ditugunez, jarriko dugu behan. Litroak beraz derrigorrez goian. Eta orain, eragiketak egingo ditugu kalkulagailuan. Eta emaitza 0,13 litro da. Orain bai, litro hauek jarri alditugu gure formulan. Eta eragiketa egingo dugu kalkulagailua. Eta emaitza da 182,21 gramo litroko. Eta emaitza dela azpimarratzeko karratu baten barruan jarri dugu. Bi atal hauek eginda, ariketa bukatuta daukagu. Baina, beste galdera bat egin ahal ziguten. Adibidez, kalkulatu disoluzioaren dentsitatea. Ba, egingo dugu. Beti bezala, lehendabizi jarriko ditugu datuak eta dagokion formula. Eta dentsitatea da sustantzia baten masa, kasu honetan disoluzioaren masa, zati sustantziaren volumena, kasu honetan disoluzioaren volumena. Zein unitatetan? Bueno, ba, normalean erabiltzen dugu gramo zati zentimetro kubiko eta datuak dauzkagunez, ba, jarriko dugu zuzenean. Kalkulagailuan egingo dugu eragiketa eta emaitza da 1,15 gramo zati zentimetro kubiko. Eta lehen bezala jarriko dugu karratu batean emaitza, ba, azpimarratzeko emaitza dela. Bueno, ba, hemen ikusten dugu oso argi zein desberdintasun dagoen kontzentrazioa eta dentsitateen artean. Dentsitatearen formula jarri behar dugu disoluzioaren masa, baina kontzentrazioaren formulan jarri behar dugu solutuaren masa. Disoluzioi buruzko ariketan lau formula hauek erabili ahal ditugu. Datuak eta galdera kontuan hartuta aukeratuko ditugu batak ala besteak. Eta ariketa mota asko daudela ikusiko dugu. Baina egia esan, bakarrik lau formula hauekin ariketa guztiak ebatzi ahal ditugu. Beste batetik, uraren dentsitatea jakin behar dugu. Formula honekin batera jarriko dugu uraren dentsitatea.
gramo bat zentimetro kubikokoa dela. Hurrengo bideora arte. Agur.